Ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Berta Garzia Labeko sindikatuko kidea eta Edu Zabala Basobiziak plataformako kideak elkarrizketatuko ditugu. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1940an, Bigarren Mundu Gerran, Arranoaren eguna izan zen. Akats baten ondorioz, zibilak bombardeatu zituzten Londonen, eta erantzuteko Inglaterrak Berlin bombardatu zuen. 1991an, Ukrainiak Sobietar Batasunarekiko independentzia aldarrikatu zuen. Mikhail Gorbatxovek kargua utzi zuen egun berean. 1995an, Microsoftek Windows 95 sistema eragilea merkaturatu zuen. 2006an, Nazioarteko Astronomia Elkarteak Pragan eginiko bileran Plutoni planeta estatusa kendu zion, eta planeta ipotx izendatu zuen. Honela, eguzki sistema 9 planeta izatetik 8 izatera pasa zen. Ikus ditzagun gaurko lerroburuak. Nafarroak 102 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, horietatik 23 Iruñerrian erregistratu dira. Afganistango familia bereko 8 pertsonan Nafarroan hartutako lehenengoak. Asteazken honetatik aintzinera koronavirusaren aurkako txerto aldez aurretik eta hitzordurik gabe hartzeko aukera dago forenen. Iruñeko udalak Bernardino Tirapu kaleko bidegorria bukatu eta beste hainbat jarduketa egiten ditu. Arrotxapeako eremu horretan mugikortasuna hobetze aldera. Enea 6.008 espartza getze galar errepidea hobetzeko lanek 1.400.000 euroko inbertsioa izanen duten. DNA programak bere jarduerari ekingo dio Zizur Nagusiko Zuk Dance egoitzaren jarraipenarekin. Pasa gaitezen gaurko egunkarietako azalak ikustera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra Osasun Sailak bihartik aurrera hitzordurik gabe foremen txertoa jarriko dituela da. Bestalde, 12 urtetik gorakoek edozen egunetan joan daitezkela aipatzen du. Goizeko 8:30 arratsaldeko 7 arte. Gainera, ziun sartutako 31 ingresatuetatik 25ek ez dutela inolako dosirik jarrita nabarmentzen du. Kiroletan, Ruben Garzia jokalariaren argazki batekin Osasuna eta Zeltaren arteko berdinketa azpimarratzen du. Gaia aldatuz, bidesariak kentzeak Kataluniarako bidaiak 66 euro merkatzen dituela dio. Gainera, Foru Ogasunak Covidaren aurretik baino diru gehiago bildu duela aipatzen du. Amaitzeko, Joko Paraolimpikoak abiatuko direla jakinarazten du, zeinetan bost nafartarrek parte hartuko duten. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, ziun sartutako nafarren 80%ak ez dut Covidaren txertoa jaso. Kiroletan, argazkiaren bidez, Osasunak Zeltaren aurka jolastutako partiduaren emaitza 0-0 izan zela azpimarratzen du. Bestalde, Nafarroak Afganistango familia bateko 8 pertsona hartu dituela nabarmentzen du. Gaia aldatuz, lapurretek eta abandonuek 178 bizikleta Iruñeko biltegira eraman dituztela aipatzen du. Pasa gaitezen orain gararen azala ikustera. Titularrak aurrekoan bezala, Nafarroako ziuetako pazienteen 80% txertatu gabe dagoela dio. Bestalde, Talibanen abisua estatu batuei irteera epeak betetzen ez baditu aipatzen du. Gaia aldatuz, pentsiodunek murrizketen aurka indarrak batzeko deia egin duela jakinarazten du. Azkenik, Euskal Herriko 21 atleta Tokion lehiatu dutela dio. Berri aztertzen bukatuko dugu. Titularra pentsioduna greba eske da. Pentsiodunen mugimenduak Bilbon egindako mobilizazioko argazkia agertzen da. Bestalde, Maite Mutuberriaren hitzak nabarmentzen ditu. Esanez, ikasle ona zenez desegoki ikusten zutela arteetara bideratzea. Gaia aldatuz, kutsatzea nabarmen arindu den arren, ziuetako egoera aspaldiko txarrena dela aipatzen du, eta bestetik Afganistan abuztuaren 31 utzi behar dutela ohartarazi diete Talibanek Amerikako estatu batuei. Amaitzeko kiroletan, Getariak harrobiarekin gaina jo duela jakinarazten du.
gaur Berta Garzia labeko kidea etorri zaigu Rider legearen inguruan hitz egitea. Kaixo Berta, zer moduz? Kaixo, ongi. Bueno, hasteko gustatuko litzaidake pixka bat azaltzea zertan datzan, ez, Rider legea. Bai. Berez, deitzen dugu Rider legea, baina ez da lege bat. Bada, aipamen batzuk sartzen dizkionak langileon estatutuari, ez? Ez da lege oso bat. Eta bereziki aipamen egiten ditu, alde batetik aplikazioan bertan, estatutuaren aplikazioan jartzen du, aipatzen du, banatzaile plataforma digital hauek ere kontratuak egin behar dizkietela langile guztiei, alde batetik, eta bestetik enpresetako komiteei eman behar zaiela informazioa, aplikazio edo algoritmoarena. Gogoratu behar dugu, enpresa hauek funtzionatzen dutela bakarrik aplikazio baten bitartez, eta aplikazio edo mugikorrak esaten dizu noiz daukasun eskaera bat edo zein langile izango duen, ez? Orduan hori egiten du algoritmo baten bitartez eta informazio hori nola egiten duten banatzea lana, hemen bazaiola enpresako komitea, baldin badago noski. Eta zer suposatzen du lege honek banaketa enpresentzat edo plataforma digitalentzat, eta zer suposatzen du Riderentzat? Pues enpresentzako, sobre todo, langileak eman behar dituela altan gizarte segurantzan, kontratuak egin behar dizkiela eta bereziki eta oso garrantzitsua dena guretzako dela kotizatu behar duela langileengatik, ez? Askotan ez diogu igual garrantzi handirik ematen gauza hauei, baina gogoratu behar dugu enpresa hauek kriston handitzen ari direla pila bat eta bereziki azkenengo urte honetan konfinamendua dela, pandemia dela eta handitu dira pila bat, etekin asko izaten ari dituzte eta ez daude kotizatzen ari, ez daude aportatzen ari gizarteari, ez? Gero etortzen direnean murrizketak administrazio publikoan, hezkuntzan, osasungintzan eta bar, gogoratuko dugu nola enpresa hauek kriston etekinak izan dituzte eta 0 euro ordaindu dute gu guztiok izan ahal izateko eskubide publikoak, ez? Orduan, printzipioz legea aplikatuz kotizazioak egin beharko zituzten, langileak altan izan, kontratuak eta bar, ez? Eta langileek izango zituzten behar diren lan eskubideak, nolabait, ez? Kontratua aparte, soldata fijo bat aparte, lan hitzarmen baten aplikazioa, izango zuten bizitza laboral bat, onartua, gero prestazioak izan ahal izateko, eta oso garrantzitsua dena, estatutua edo lan hitzarmenak ematen dizkizun, langile guztioi ematen digun bezala, lan eskubide batzuk urteetan borrokan lortu izan direnak, ez? Orduan, esango zenuke langile hauen baldintzetan aldaketa handia eman dela lege honekin? Eman beharko zela. Eman dela momentuz ez da aldaketarik eman, baina eman beharko zen, ze gogoratu behar dugu, langile hauek egon dira lanean autonomoak izango baziren bezala, eta batzuk igual pentsatzen dute, ni ere banaiz autonomoa eta ez da ezer txarra, edo ikusten ditugu proautonomoak diren elkarte berri horiek, normalean enpresa Globo edo Delibero sortutako elkarteak direla, aldarrikatuz autonomoak izan nahi direla, ez? Ezaugarriak aparte, badaudela autonomo batek erabakitzen du noiz lan egin, norekin lan egin, non eta ze prezioan, ez? Langile hauek aldiz ez dute ezer erabakitzen. Mugikor batek esaten dizu, zein ordutan egingo duzu, nora joango zaren, ze prezioarengatik, eta ez duzu inolako, sikiera eztabaidatzeko norbaitekin ez baldin bazaude ados prezioan, ez baldin bazaude ados baldintza batekin edo askorekin, ez? Zaudelako mugikor baten aurrean, eztabaidarik ez da existitzen, orduan, eta osoko dependentzia duzu atzean dagoen enpresa horrekiko, ez? Horregatik deitzen diegu autonomo faltsuak. Printzipioz legea, asmoa zuen legea edo aipamen hauekin, horrekin bukatzea eta langileak izatea laboralidade osoarekin eta eskubide guztiekin izango zutela, jakingo zuten hilabetean zenbat kobratuko zutela, jakingo zuten noiz egingo zuten lan, zenolako atsedenak izango zuten bai astean zehar, bai oporrak izango zituzten opor ordainduak noski, bajak, eskubide guztiak ez, izan beharko zuten regulatuak, diodanagatik ez direlako autonomoak bat ere, erabat dependizatuak daudela enpresarekiko.
Eta banaketa plataforma digital hauek duela nahiko denbora existitzen dira, zergatik behar izan da hainbeste denbora horrelako neurriak hartzeko eta zergatik orain? Bai, zergatik baino nik esango nuke eta azpimarratzekoa da gobernua, Estatu Espainoleko gobernuak ez duela nahita egin legea, ez? Sortu ziren esan bezala, orain dela 2 urte enpresa hauek joan dira handitzen, eta denbora guzti honetan gauza asko gertatu dira, bereziki langileen mobilizazioa egon da, sektorean, ikusi dugu bai hasieran sortu zelako Bartzelonan, ondoren zabaldu zen Madrid eta barreko tokitara, ondoren heldu zela Iruñan eta mobilizazioak egon ziren, sindikatuen aldarrikapenak, behar izan da ere lan ikuskaritzen ebazpenak, epaiak, nolabait, inkluso epaitegi gorenaren epaia ere, bai ez? Horren ondoren gobernua jarri zen, eseri zen, entzun zituen aldarrikapen guztiak, eta plasmatu du nolabait gaizki izendatu kontako Rider lege horretan. Ez da denbora behar, baizik eta behar zena zen nahia edo gobernuaren asmoa aurregulatzeko, ez? Bazuten kriston presioa, enpresen aldetik, ezen gai horri ganditzeko eta behar izan dira horrelako ibilbide osoa saiatzeko gobernua baldintzatzen nolabait, ez? Baina ikusten, eta importantea da azpimarratzea ez dela bere nahia izan, gero ikusten dugulako legea zirrikitu asko dituela eta inkluso denbora eman zioela enpresa hauei, ez? Legea onartu eta 3 hilabete eman zien enpresa guztiei, haien asmoa edo nahia edo ambizioa ez zelako legea egin, ez zelako regulatzea, baizik eta presioaren bitartez lortu zela. Eta hori, importantzia da kontutan izatea. Eta enpresa ezberdinek ze jarrera izan dute gertaera edo honen aurrean? Bai, arazo nagusi bat izan da, legea onartu eta 3 hilabete eman ziela enpresa guztiei eta enpresak egin dutena izan da zirrikituak bilatu, beraien abokatu bufete guztiekin, nola ekiditu lege bera aplikatzea, bereziki nola ekiditu enpresak izatea langileak. Beraien asmoa delako enpresa handiak izatea 0 langileekin eta orain arte horrela izan da, ez? Enpresa multimilionarioak dira eta ez dituzte langileak. Eta erabili izan dituzte 3 hilabete hauek jarraitzeko funtzionatzen modu berdinean edo antzekoak, ez? Eta legeak guk onartu zenean salatu genuen bezala zirrikitu handiak usten zituen, eta hori erakutsi digu alde batetik badaude bereziki 3 enpresa nagusi, esan dezakegu hemen Estatu Espainolean eta Nafarroan bereziki. Bat da Delibero enpresa eta enpresa hau esan du badoala, orduan ere bat aurkeztu du eta langile guztiak kaleratuko ditu. Enpresa honi ez omen zaio interesatzen langileak izatea beraien eskubidekin, orduan badoa. Bestetik daukagu Uberitz enpresa, hemen ez dauka implementazio handirik, baina zerbait bai badagola eta erabiliko duen formula bada, momentuan salatu bezala, ekiditu ez den aukera bat dela subkontratazioa. Eta hau ezagutuko dugu gehiago hoteletan ematen dena kelisekin, hotelak subkontratatzen dituzte garbiketak, geletako garbiketak, eta prekariedadea areagotzen da pila bat, ez dituzte, eskubide berdinak hoteletako langileak bezalakoak, eta horrelako formula erabiliko du Uberitz, subkontratatzea langile guztiak, eta edo eteten bitartez, edo beste enpresa baten bitartez, eta horrela jarraituko du langileak ez izaten enpresa berak. Eta bestetik, eta enpresa nagusia hemen bereziki Nafarroan badela Globo, eta honek, hasieran esaten zuen egingo zuela dualidade bat, edo horrelako zerbait bazela erabiltzea kontratatuak eta autonomoak aldi berdinean. Baina autonomo eredu berria esaten zigun, ez? Legea sartu baino egun batzuk lehenago eman ziren langile aukera, aukeratzeko nahi zuten kontratu bat izan edo autonomoa jarraitzea izaten. Hau aukera izango balitz bezala, ez? Denean lege bat eta zuk jarraitu behar duzu legeak esaten duena. Baina, azkenean ikusi duguna egin duena izan dela, aurreko ostegunean martxan jarri edo muga zenean aplikatzeko legea, autonomo eredu berri bat asmatu du, asmaketa horretan saiatuko da ebazpenak eta epaiak esaten zutena demostratzeko laboralidadea zegoela, hau da,
enpresak prezio fijoak esartzen zituela eta ordutegi fijoak esartzen zituela, hori ekidituko du, aldatuko du eta pixka bat malgutasun gehiago egongo da prekaritatea areagotzen, eta orduan langileak onartu behar dute jarraitu ahal izateko Globo enpresan eredu berri hori, baina azken finean autonomoa izaten jarraitu beharko dute. Eta harrigarria iruditu zaiguna izan da, ez bazen utela onartzen autonomoa jarraitzeko aukera, ezin zara jarraitu aplikazioaren altan, beraz ezin zara jarraitu banatzen egiten eta ez zaude enpresan, ez? Azken finean kaleratua zaude modu izkutatuan. Hori da gutxi gora bera hiru enpresa hauek erabilitako zirrikituak legean ez aplikatzeko legea. Eta nola baloratzen ditu labek hartutako neurri hauek edo izanako jarrera hori? Bai, balorazioa egiten duguna da, ez onargarria dela, ez? Eta kriston iruzurra baten aurrean gaudela berriro. Ardura jartzen diogu bereziki instituzioei, instituzioak dute ardura hau ez gertatzeko, eta legeari zenean legeaz hitz egiten guk saiatzen ginen baldintzatzen pixka bat Rai por Derechosekin batera, zenolako neurriak hartu behar ziren, zenolako regulazioa, lan ikuskaritzaren papera esan beharko zen, instituzioena, benetan honekin bukatu nahi bazen, ez? Argi dago, momentuz behintzat ez dagoela asmorik, eta jarraituko dugula orain arte zegoen eredu berdinarekin, langile guztiak autonomo faltsua jarraituko dira izaten, oso prekaridade handian lanean, ez daude gizarte segurantzan altan emango, momentuz behintzat ez dugu kontratu bat ere ikusi, beraz, iruditzen zaiguna da, honekin bukatzeko lege bat ez dela nahikoa, baizik eta borondate politikoa egon behar duela atzean. Hori galdetu nahi nizun, zer uste duzue egin beharko zela prekarietate horrekin amaitzeko? Bai, prekaritatearekin amaitzeko jartzen baditugu argipen batzuk langile estatutoan horrekin argi dago ez dela nahikoa, ez? Baditugu lan ikuskaritzak printzipioz beraien lana izan beharko zela ikustea enpresa guztietan betetzen den legea. Eta horretarako pertsonal gehiago baldin behar bada, langile gehiago behar badira, jarri beharko dira, baina kanpaina bereziak, bereziki enpresa hauetan, non jakin badakite, daramatzatela 3 urte legea ez betetzen, ez? Legea berak ez zuen ja hasieratik aipatzen, orain arte dauden langileak altan jarraitu behar dute, lanean jarraitu behar dute, edo ze gertatzen da, orain arte ordaindu ez den kotizazio guztia. Ezen ezer gertatzen, dena geratzen zen airean, eta jarraituko dugu dinamika berdinarekin, ez? Eta bakarrik borondate politikoa baldin badago atzean, prekaritatea bukatu daiteke, prekaritatearekin. Enpresa askotan, edo batzutan ez da lan hitzarmena betetzen, baina lan ikuskaritza baldin bazoaz, aukera daukaz enpresa salatzeko, enpresa bultzatzeko, derrigortzeko, zigortzeko legea betetzen, ez? Hau egunkarietan agertzen da, komunikabideetan agertzen da egunero, eta lan ikuskaritzak edo instituzioak ez egitea ezer, esaten digu benetan ez dagoela inolako interesik hau regulatzeko. Eta bestalde, gaur egun naiz eta jendeak ezagutzen duen plataforma hauek atzetik daukatena ezkutatzen dutena, ez da hauen erabilera murrizten, jendea jarraitzen du horrelako aplikazioak erabiltzen, Just Eat, Deliveroo edo horrelakoak. Zergatik uste duzu hau gertatzen dela? Gizartea diozu. Azkenean sistema berak bultzatu gaitu hori egitera, ez? Bai erosketak online, Amazon bezalako plataformetan, geroz eta jende gehiago erosten ditu hor dena, eta etxerako janaria, etxerako edaria ekartzea etxera ere, modan jarri da nolabait, baina bultzatuz sistemari interesatzen zaiona, ez? Lokala txikiak, merkatu txikia, hori desagertzea, hori direlako enpresa familiarrak eta ez dute, ez dira potentziak, ez da IBEX 35, ez dira horrelakoak, ez? Orduan sistema berak bultzatzen du horrelako kontsumoa areagotzera, egia da konfinamendua lagundu duela nolabait hori areagotzeko,
eta jendea nahi gabe nolabait ohitutzen gara eredu berrietara, ez? Bestela igual ere mugikorrekin bezala, zeinek ez dauka egun WhatsApp bat, ez? Edo Facebooka, edo sare sozialak, haiek horren atzean ere badaudela enpresak. Gutxienez eta egia da, denbora honetan hasi direla kooperatiba berriak sortzen, eskaera hori badago, jendeak nahi du batzutan izateak janaria etxean, eta de hecho ez da zerbait berria, lehen egiten zen, baina tabernari zuzenean deituz, ez zegoen aplikazioa erditik. Orduan, kontsumitzaileak guztietan bezala ideologizatu beharko gara eta ikusi alternatibak baldin badaude, hemen Nafarroan orain martxan jarri berri den Ziklope bezalako kooperatibak, non langileen eskubideak respetatzen diren eta lokal txikiak, merkatu txikia bultzatzen dituen, saiatzea horrelako erabilpenak egiten, albo batera utziz, kapitalismo zorrotza digitala eta gure aurka doan hori bultzatzen dituzten enpresak. Eta gai honen hildora hurrengo egunetarako labeek ekintzaren bat antolatu du edo prestatu du? Hurrengo egunetan, printzipioz eta gure zea nagusia egun da epaitegitara jotzea, baditugu langile asko kaleratuak izan direnak, abuztuaren 12tik daude lan egin gabe ez dutelako nahi izan jarraitzea autonomoa izaten, ez beraiek nahi zuten orain arte bezala langileak izan, aldarrikatu dute, pausuak emandak ziren aurrera eta ez dute atzera egin nahi, orduan, defendatzera goaz hauek, langile hauek guztiak lanean jarraitu behar dutela Globo enpresan bereziki. Hori epaitegitara ere jo beharko dugu demostratzeko eredu Globok asmatutako autonomo berri horren eredua faltsua dela, iruzurra dela, arazoa da bueltatzen garela 0. kasillara eta jolas osoa egin beharko dugula berriro luzea dela, egun arte pasa dira 2 urte, espero dezagun ez pasatzea beste horren beste, baina 0. kasillan gaude, demostratzeko klausula guzti horiek, ezarritako klausulak iruzurrak direla. Hori alde batetik, baina argi dugu ere kalean egon beharko garela, orain arte egin bezala edo indartsuago. Denbora pasatzen da, horrelakoa gertatzen direnean, jendea pixka bat dago etxituan, itxaropena bazuen abuztuaren 12tik aurrean, kontratua izango zuela eskutartean ez du izan eta horrek etxipena sortzen du, beraz, pausu handiagoak, emankorragoak eman beharko ditugu, bereziki kalean eta langileen mobilizazioen bitartez saiatzeko lortzen benetan langileen eskubideak errespetatzen direla. Eta, ja amaitzeko zerbait gehitu nahi baduzu edo mezuren bat bidali nahi baduzu? Mezua bereziki bada langileen antolakuntza badela modu bakarra lortzeko eskubideak. Hori aldez aurretik bagenekien, egia da batzuk itxaropena dutela gobernuetan, instituzioetan, legeetan, inkluso, baina ikusi dugu nola ebazpenak egon diren, epaiak egon diren, legea egon den, eta atzerako pausuak eman ditugu, asko, orain lehen baino okerrago daude lanean, ezarritako neurri berriak egingo duena izango da langile guztiak egon beharko direla lanean, goizeko 9tik gaueko 12ak arte astelehenetik igandera, prezioa oraindik ere baxuago izango da. Orduan, bereziki bota nahi dugun mezua bada antolakuntza dela modu bakarra, denak batera baldin bagoaz borrokara izango dela modu bakarra lortzeko orain arte gertatu den bezala historian, langileen eskubideak errespetatzeko eta lortzeko garaipenak lortzeko nolabait. Bale, bertan mil esker etortzeagatik eta guztia azaltzeagatik. Bale, zuei. Ikus dezagun orain eguraldia. Gaur eguna hodeiekin hasiko dugu ipar partean eta hegoaldeko zenbait lekutan baita lanbroarekin eta lainoarekin. Goizak aurrera egin ahala, ostarteak zabalduko dira eta arratsaldean giro eguzkitsua izango dugu, nahiz eta hodei arrasto batzuk geratuko diren. Temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute, goranzko joera txiki batekin. Gainera, gaur ere ipar ekialdeko haizea ibiliko da, arratsaldean Ebro ibarrean bolada gogorrekin.
Bihar giro eguzkitsua izango da, eta eguneko tenperatura igo egingo da. Kostaldean egoera hau apalagoa izango da. Barnealdean aldiz maximoen gorakada gehiago nabarituko da, eta Ebro-Eibarrean balio altuenak 30 gradutara irits daitezke. Arratsaldean iparraldeko haizea nagusituko da, eta arratsaldeak aurrera egin ahala, bero hodeiak garatu eta Nafarroa hegoaldean trumoiek haitz isolatuak izan daitezke. Kaixo Edu, zu baso biziak plataformako kidea zara, beraz, konta eguzu pixka, zer da plataforma hau? Plataforma hau sortu zen 2021ko martxoan, eta orduan baso bizia dinamikan parte hartzen duten taldeak, nolazbait batzeko, elkartzeko, antolatzeko asmoa dauka. Hori litzateke pixka bat plataformaren sorreraen izaera. Eta horren harira, ekainaren 21ean sortu genuen dokumentu bat, esateko pixka bat zeintzu ziren gure helburuak, zer biltzen gintuen, eta horren harira, hor eman genuen aurkezpen bat Diman, Bizkaian, eta hor parte gara hainbat talde, 13 talde inguru, 3 probintzietakoak, EAeko 3 probintzietakoak. Geldiena Gipuzkoakoa, gero Bizkaia eta gero Arabako beste bat. Eta orduan denon artean, pixka bat egiten ari gara, nolazbaiteko jarraipena sortzen ari diren dinamikei, eta ikusi genuen, udaran ere egon zirela beste bi ekimen interesgarri, bata EAN, Bizkaian eta bestea Jurretan, eta udako oporaldi horri eteteko, nolazbait, pentsatu genuen gida bat egitea ondo legokela udaletan aurkeztu diren mozioekin. Eta zuk esan duzu moduan, martxoan sortu zen plataforma. Nola izan da plataforma hau sortzea pandemia baten erdian? Nik uste dut badagoela beste pandemia bat, eta gu horregatikan elkartu gara, esan bezala hainbat talde martxan jarri ginen, maila lokalean. Bada pandemia bat guretzatana monolaborantzarena, basoetan, monolaborantza intentsiboa, industriala, orain arte, gure aldean maintzat, pinuak eraman duena, azken egoera honetara gaixotasun bat edatu da, xingola marroiarena, eta ikusten ari gara, badagoela asmo bat nolazbait, zuzenean edo zeharka hori ordezkatzea eukaliptoaren bidez. Orduan, guretzat hori bai dela benetako pandemia bat, pandemia ingurugiroari eragiten diona, ez dira basoak horiek, guretzat dira monolaborantzak, da landaketa bat, landaketa masibo bat, eta landaketa intensibo bat, eta horrek kriston kalteak ekartzen dizkio naturari, epe motzean eta epe luzera nola zer esanik ez. Eta orduan, horren jakitun izan da, ikusten dugu beste pandemia hor egon badagoela. Are gehiago, esango genuke, ingurumenari egiten dizkigun arazoak, eta kasu honetan basoei, eragin zuzena omen dute, eta hola diote hainbat adituek, beste pandemia honetan, ez? Hau da, gu interbenitzen dugunean modu industrialean naturan, eta bereziki basoetan, desforestazioarekin eta bar, hor dauen bizitza aniztasuna mugatzen dugu, eta gero bueltan etortzen zaizkigu hainbat virus, hainbat bakterio erasotzera bueltan guri. Eta zuen aldarria zuzen ere baso bizien alde eukaliptorik ez da. Azaldu ezakizu pixka zergatik lelo hau, edo esaldi hau? Zen pixka finkatzeagatikan eta fokoa jartzeagatikan monolaborantza industriala da pixka bat nolazbait kritikatzen duguna, baina ikusten dugun monolaborantza industrialaren barruan eukaliptua dela nolabait jakinda, txapela jartzen diona guzti honi, eta bere zikloak oso motzak dira, hau da, guztiak eta industriala
eukaliptoarekin 12 urteko bueltaren inguruan dabil, hau da, landatzen da eta 12 urteren bueltan gutxi gora bera, ebaki behar da, moztu behar da, sasi baso hori, etekin industriala ateratzeko. Horrek, bioaniztasunaren inguruan, Eusko Jaurlaritzak parlamentuaren bidez eskatu zuen azterketa zientifiko bat, ikerketa zientifiko bat egitea, EHU-ri, Euskal Herriko Unibertsitateari, Arantzadiren talde baten laguntzarekin, eta gidatuta Arturo Elosegiren eskutikan, ez? Eta ikerketa horretan ikusi zen, hauek egin zuten bilduma bat, bilketa bat, orain arte dauden lanak horren inguruan, eta ikusi zuten, nabarmen jeisten dela bizitza bioaniztasuna sasi baso horietan, ez? Eta horregatik fokoa jartzen dugu, hain zuzen eukaliptoan, uraren erabilera murrizten du, basoa, eukaliptoaren barnean dauden espezia murrizten dira nabarmen, erreka inguruak ere gutxitzen da hor bioaniztasuna. En fin, da, nolazbait, kaltegarriena, nola horregatik jarri genuen pixka bat, eta fokoa eukaliptoarekin. Eta, lehen esan diguzun bezala aurkezpena ekainean egin zenuten, nolakoa izan zen aurkezpen hori? Nik uste nahiko festibua eta polita izan zela, ez? Dimako baserri baten aurrean egin genuen. Gogoa handia zegoen ere ustez, gure ustez, sortu berria zen plataformakook, pandemia egoera honetan, elkarretaratzeak ez ditugu lortu egitea aurrez aurre, beraz, orain bezala, pantailaren bitartez egiten genuen, eta elkar ezagutu nahi genuen aurrez aurre, eta baita ere, hor egin zen ekintza bat, prentsaurrekoa baino lehen eta prentsaurrekoa eta gero, baserritar horren lurretan, berak erositako lurretan, eukalipto bat zeuden, eta hor ere mosketa bat egin zen, gero zuhaitz autotonoak irlandatzeko, ez da? Eta gure aldetik, eguna oso polita joan zen, oso gustora onginenan guztiok, eta positibotza jo genuen. Egia esan, garari ekiteko, ilustrote izan zela, abia puntu polita. Eta hitz egin dezagun orain pixka bat, zuek sortutako udaletako mozioen gidaren inguruan, ez? Konta eguzu pixka bat zer da gida hau edo zertarako sortu duzue? Bai, esan bezala, hor badago lan bat egina, eta orduan hor jaso dira hainbat mozio. Orduan, gida honetan ikusten da mozioak zailkatuta daude, lau klase daude gutxi gora bera, bat litzateke eukaliptoaren debekuarena, dutatzen duena, beste bat izango litzateke moratoria, eukaliptoaren moratoria, hirugarren bat izango litzateke lurren erosketa publikoa edo, eta gero beste erabatekoa daude. Orduan, guk egin nahi izan duguna, gida honetan izan da pixka bat jaso orain arte egindako mozio guztiak, originalak, ikusi udaletxetan noiz egin ziren, aurkeztu ziren, zein izan zen emaitza, bai botoen aldetikan eta baita ere mozioaren aldetikan, eta hori guztia labur bildu, ikusi zeintzu ziren gako nagusiena, hau da, zer errepikatzen zen gehien, mozioetan, eta gero, zalantza badaude elementuak, zalantza dutenak, adibidez, udala batek debekatu dezake eukaliptoak jartzea bere lurretan, bai ez, orduan hor badago beste atal bat nolabait, zalantzazkoa edo, bakoitza bere gogoetak egin dut. Eta hori guztia labur bildutan nolazbait, sortu daitezken talde berriei gida bat egintzea, esateko, guk gure herrian nahiko bagenu egitea alako zerbait, begiratzen dugu gida eta ikusten dugu alternatibak egon diren, indar politikoen korrelazioaren arabera zeintzuk izan diren emaitzak, eta horren arabera, norberak kokatzen da bere udaletxean, ez dut gontxo. Hemen dagoen indar korrelazioarekin, behar bada, ez dugu behar eukaliptoaren debekura, agian moratoriari bai, edo lur erosketei, orduan, pistak ematea jendeari, eta guk usteot egin duguna saiatu gara egiten lan objektibo bat, hau da, gure iritzia eman gabe, egin dugun bakarra izan da, jaso, laburtu, argitu pixka panorama, eta hori eskaini, egiko dugu, irailaren
eta etor daitezkenei. Akatsak egon daitezkela, seguru baiez. Hau da daude, herritan mozio batzuk igual, bosketa ez dela agertzen, edo mozioa bera ez dela agertzen, oso gutxitan, baina mozioa ez da agertzen, badakigu egin zela, ez dugu lortu haiekin komunikatzea, baina, hor jarri dugu, norbaitek gero nahi badu hori zehaztu eta sustendu eta gu irekia gaude. Hau da gida bat, joango dena osatzen denborarekin, ez dagoena itxita, eta bere helburua da zerbait bizia izatea. Beraz, esango zenuke gida honen helburua nolabait jendeari lan hori erraztea dela edo zein da helburu nagusia? Hori da. Hau da, esan bezala egin dutenek egin dute bidea, batzuetan ez dute lortu nahi zutena, behar bada ikusita beste herri batzuetan egin dutena, proposamen hori berregokitu daiteke, berriro ere esan nahi dut, behin galdu duzulako edo ez duzulako lortu, ez duzu utziko behin betirako hori horrela. Orduan, hori egin dutenei, behar bada, bide batzuk eskaintzea berriro saia daitezen. Eta egin ez dutenei eta egin nahi dutenei, egin ez dutenei eta saiatu nahi dutenei, hor dozkate pistak oso garbiak nondik joan daitezken. Hori da, pixka laguntza egiteko. Pixka txip horretan, hainbat herritan batzu badakigu, urratsak eman nahi dutena, baina igual ikusten dute, bere jakintasunean edo, bidea oso latza izan diteke, eta erakustea, bidea badituela, urraz batzuk, eta ez dela inbesterako. Gero hori jarraitu behar da. Eta, naiz eta gida hori osatzen jarraituko duzuen, haren, zuk esan duzu bezala, printzipioz bukatuta dago ez, eta gida hori aurkeztuko duzue. Noiz eta nola aurkeztuko duzue gida hori? Aukeratu dugu pixka bat, 3 probintzien arteko erdigune bat, Elgeta, herria, eta bere udaletxearen aurrean, plazan aurkeztuko dugu, eta gero, aurkeztuko dugu, aterako dugu argazki bat, eta gero joango gara liburutegira, zeren, egin nahi dugu aurkezpen bat, demagun pixka bat didaktikoa, hau da, ikusentzunezko moduan, pantalla baten aurrean, atal ez atal, pixka bat balioan jartzeko, ez izateko tita batean hau dago, eta gogoaz, pixka bat zehaztea, komentatzea, hemen egiten ari garen bazala, baina, irudiekin eta bar. Eta orduan gonbidatzen dugu inguruko guztiak, ager daitezen, egun horretan, 12etan, ez? Elgetako plazan, udaletxearen aurrean, Eta hitz egiten zenuten proposamen ausart eta interesgarri baten inguruan, egunean azalduko duzuena ez, baina aurreratu ezakezu zerbait horren inguruan? Kontua da, badagoela proposamen bat, pixka bat urtegiekin, enbalseekin, zer ikusia duena, baina oraindik ez dugu erabaki guztiz, ea plazaratuko dugun ala ez, zeren geratzen zaizkigu fleko batzuk, ez atal batzuk hori pixka borobiltzeko eta ez izateko aldarri bat olan besterik gabe botatzen duguna. Ikusiko dugu hemendikan eta irailaren laurera lortzen dugun pixka gehiago borobiltzea, eta orduan, ikusiko bagenu gorpuztuta daukagula zerbait sendoago, esango genuke. Zer ikusia dauka esan bezala urtegiak eta bere inguruan dauden basoekin. Hori da pixka bat, momentu honetan espada, irailaren lauean espada, seguruenez aurrerago ere landuko dugula eta plazaratuko dugula. Eta zergatik uste duzu garrantzitsua dela nolabait jendea aurkezpen horretara gerturatzea edo hurbiltzea? Nik uste dut, lehen esan bezala, hor azalduko diogu atalez atal gidaren atalak, eta, erakutsiko diogu, orain arte egindako lana, eta beraiek horrela hori ikustean, segurazki hainbat zalantza, momentuan planteatu aldizkigute guri bertan, gu posible badugu konpondu edo azaldu, egingo genuke, eta bestela bakoitza joango da bere etxera, gure asmoa da eramatea gidaren azalaren fotokopia bat, emateko bertaratzen den jendeari, eta bertan dago kodigo bat, QR kodea, eta horrekin ireki dezakete dokumentu osoa. Eta lasaitasunez ikusi, gero, bere behar bada, bere herrian nahi badut hori alako zerbait martxan jarri,
bere herri inguruan egon den beste bat aurkeztu duena, ze emaitza eman duen, eta harremanetan jartzea. Azken batean, gu nahi duguna da herrietan jendea, pixka bat, herri dinamikak bultzatzea, sortzea, eta ikustea inguruan norbait daukaten, pero benetan zuzenean haiekin harremantzeko, eta laguntza eskuratzeko, hori ere bada helburua. Eta, edo ja maitzeko zerbait gehitu aipatu edo, mezuren bat bidali nahi baduzu, orain egin dezakezu. Bai, ez dakit, besterik gabe, jendea animatzea egun horretan Elgetara, herri polita da, Bizkaia eta Gipuzkoan arteko ingurune, pinadiz betetako ingurune batean dago, hori ere pixka bat arrazoi bat izan da, ez? Bertaratzen den jendea ikusteko orain arte monolaborantza honek utzi digune paisaia, nahiko iluna, nahiko berde iluna da, eta Elgeta inguratuta dago lako paisaiarekin. Eta pixka bat hor tontorrean dago, altura batean dago, eta horrek ere argitasun gehiago emango digulakoan, aurrerantzean egin nahi dugun bideo honetan, gonbidatzen dugu jendea, nik uste dut dokumento interesgarria sortu dugula, eta gure asmoa da hori plazaratzea eta zabaltzea ahalik eta gehien. Pixka bat herri dinamikak piztu daitezen. Orduan deno gara beharrezkoak, gu gure atala jarri dugu hor, gure lana, eta espero dugu hori ereitea eta, usta ematea. Ea jendea animatzen den eta, eskerrik asko gurekin hitz egiteagatik eta plataformaren inguruan kontatzeagatik. Zuei berriro ere, keinu bat egiten gure asmoei, bai. Bai, eskerrik asko, agur. Bai, agur. Hau izan da guztia gaurkoz, mil esker hori egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.